duzu Sofia Loreni buruzko dokumental bat ikusten honi nintzela. Eta? Zertzion? Bueno, zerrez. Zerrez. Dinot, Sofia Loren berara holan zoragarria. Zoragarria. Orduan berak esaten zauen. Bizitzaz disfrutatu behar dela. Horretu, lehenengo aldia da, Miluze Sofia Lorenen aipu batekin abiatzen duguna, eh? Itxaron, ez que Sofia Loreni buruz, ni gero ja datu biografikoa bilatzen egon nahi. Pertsona, bueno, honez inguratuta egon bizara, atseginez inguratuta egon bizara. Bizitzarako aholkuak, ez da? Bai, eta, bueno, batez behar, konbertsazionak egin pertsonez inguratuta. Ados. Dordun esan donik Sofia Lorenen leku hartuta, badaukagu komunean, babi senyora argi gara, glamurosoak gara, besan dut, bazen doan txontailerian, ondo inguratuta zaude? zurekin Miluze azpie, datazela gure lehiakideak. Sofia Loren kantion. Libe eta Irati, Eneko eta Aritz, Aitor eta Xabat, Gabon. Bueno, elkarrizketarako gaia badago hemen, eh? Elkarrizketarako gaia oso garrantzitsua edo ondan gertut egotie Libe Irati hori badakizu jezuek. Pizukeria izan da, ja honek bizitza osorako laguntasun izaten jarraituko duelako. Horrek esan nahi du, oso ondo, eramaten diela. Libe Irati izan moduz? Ondo. 3. eguna, Miluzen. Finalik ez, momentuz. Dirurik ez, momentuz. Ondo inguratuta gaude, lehiakideak ere onak baitira eta ez digure uzten aurrera egiten, eh? Bueno, baina garbiketa derra, eh? Eurek etorri eta bitu, lehenengo lekuraino. Joan da, denporak itxitan, bueno, hemen txegotea al izan dugulako, lortu dugulako. Libez helburu gaur? Ba, finala jolastea, bai. Ondo legok ez da? Bai, finaltxuan berezi bai. Soka, tira. Entrenatu zareten, Irati ziozelan? Ondo, bai. Sokatirarako? Bai, pixkat. Klase batzuk? Ondo. Mendian eta ibiltzen zarelako, Irati? Bai. Korrika oinez? Oinez. Orain galdetu egin behar da, ja? Mendira joaten naiz, oinez. Orain ja galdetu egin behar da, gozu oinez. Eta berezikin ora edo, ze joera? Ba, oen azken alin, egia esan hemen inguruan, baina, bueno, Pirineuak, desente... Aiba! Huesca inguru hori. Huescadi, deritzon, zonalde hori. Ondo. Libe, eta bai bat eta bai beste kontzertu zale eta, bueno, bazarete? Bai. Venga, zuzeneko bat, talde bat. Guk ikusten bakarrik, eh? Ez, baina diot, ez zuek orain eskaintzea, zut ondo azaldu, bai. Gozatu zuien talde bat. Azkena... Gogoan duzen zuzeneko bat, oso na... Biok Gorka Urbiz. Bale. Tatxos ere bai, nada. Tatxos ere bai. Jo, ze ondo. Ondo, eh? Ondo. Plan bat aterako da mendik, eh? Plan bat. Bai, plan bat. Horrela kontzeptu horrela gotata. Inguratuta, bueno, bestak beste Libe Irati zeu esker. Ongetorri. Eneko eta Aritz, Gabon, zer moduz? Ondo. Hemen osabailo, gome inguratuta, zezango dugu, ezta? Bai. Bigarren saioa, eta aurrekoan ja final bat jokatuta. Berrenda €50 zuena dituzue. Momentuz, hau da zaku komuna edo esango dugu, ezta? Diru-poltsa komuna, afari bat egiteko asmoa daukazuelako. Bueno, a ver, hor zan, tratu eda, kantidade batetik aurrera, afari bat, familia artekuei, zozen biko leku izu. Bale, ez kopuru izateke horieneko? Bueno, ba, ez da, estipuleute, baina... Estipula ezagun orain? Hola... €1.000. €1.000, zira txarrak, eh? Ez. Horrekin afaria. Bai. Eta hortik aurrerakoa, aritzen bizi proiektuetara eta pixka bat bideratu. Bueno, Enekok ere bereak baditu, noski. Bai. Urretxun lanean. Bai. Enpresa, ze ikuskatzen zenuten zuek? Ez, giltzarrapoak edo zer ziren? Ez, Smartlock da... Smartlock. Ingenieri bat, bai. Bai. Almazen automatikuk eta soluzio intralogistiko. Alegia, zakua non gordeko dugun badakigu. Smartlock hauetako bat jarri, diru guztia bertan sartu, eta gero, pixkanaka, aritzek atera dezala, ze ikasten ari zara, Aritz, gogoratuko dugu? Kirolan arloko goi-mailako ziklu. Ados, baina asmoa da beste zerbait ikastea, gero? Bai, fisioterapia. Eta gero, zure zentroa irekitzea? Hori ikusiko dugu. Bueno, Smartlock horren barruan diru asko badago, hortik atera pixka bat eta irekiz zentroa. Eta dana badau fisioterapeutantzat, Bai. Danok abiltzemen gogortute. Smartlock aureko eta balize dau? Eneko edo... Hauen jartzeko ni balize dau? Hortako ez da. Horrekiko teknologia zain beste garatu. Beraz, hau azabazabalik gaur ere, animo bikote, Sorte hon. Bueno, ondo legoke? Hau azabalik, Sofia Lorenek ere onartuko luke. Aitor, Xabat, ze moduz? Ondo. Aitor, nondik zatozti, zeleko ederretik? Billo, zestuatik. Ondo, Xabat, betiko lagunek? Bai. Kuadrilekuek? Hori da, bai. Ze madu ze interesgarri zabiltzea egiten zuek? Bueno, Saiatzea. Edo ze
Zenbat lekutan ondo guk sartzute? esatea, baina... Ez geha geldik egotekua da, Ez, bueno. Ondo, Aitor, zetan zabil, zemen gauzazko ditut apuntatuta, Bueno, baina gauze naiz- interesgarri asko. Oantxe ikasten, berez ikasten fokua, baina tartian lanian ebai. Ze ikasten? Gizarteratze goi mailako ziklo bat. Aha. Eta aldi berean? Arratzaldetan lanian nahi naiz, eskolan umiai klasiak ematen. Ondo. Errefortza. Eta gero musika bandan be bai, Bai, bai? Zer gotzen? klarinetia. Klarinetea. Bai, Ondo? Futbolien? baitare. Ondo? Eta ja, garrantzitsuena, Amona eta Aitonarekin miluze ikusten gauero. Bai, guztua, oain. Zion, Hemen Garrantzitsuena. ikusita guztua gerauko jabintzat, orduan. Izena? Hau mamatatiak, Bai. Begoña eta Bixente. Begoña eta Bixente eta gaurero aritzen zara, eurekin indarrak batuta Buah. gaur ere bai nolabait, ez da? Bai, hori da. Ondo, ondo. Pantailaren alde banatan, baina hariko dira animoak eta ematen. Eskerrik asko, Plan bikote. onena, munduko Amona eta Bo. txitxaraz miluze ikuskie, Zabatzari gabe, hori pixe. ezin dobetu. Xabatia zela nobetzen dugun, pilota itxasu. Bai, jardutet. Eta zer gehiago, taberna baten lanien be bai? Bai, hori ere Ze bai. taberna? Hori bai. Fati, ez duan. Eta izena esaterekin batera, Bai, ba. irribarre bihurria. Zer da, parranderoen taberna edo? Bueno, Bueno. bai, festetan da gotea, parranda bai. bai. Ados. Ikasketak amaituta ja? Ez, oin magisteritzetenen naiz lehen hezkuntza Donostin, eta, bueno, hoxe, ondo. Ondo, ikasita lan, honek Ondo, honek ondo, azpiek, eta bikote. gandara miluzera etorri, Ekintzaileak. zein tentziorekin, Aitor Xabat, zein nahi intentzioe? Bueno, rondaz pasatzia, Oso ondo. Vale. asmua, eta gero, ikusiko duk. Gero-gerokoak. Ondo, Oso ondo. ba, ongi etorri, sorte hon. Eskerrik Bai, asko. Rondaz pasa, finalera zailkatu, adibidez. Bai. Finala irabazi, eta etxera eraman. 29.000 eta 900 euro! Ondo, Eta horrekin, gauza askoren artean, parranda pixka bat ere bai, Lizarrako festetan esaterako. Lizarrati publikoa gaur, apazuek! Ez da plantxarra. Aitor eta Xabat, zeuek erabaki, zertan hasiko gara? Potokumeak, Bai, tribuaren berbak. fotogumeakin hasiko dugu. Zuek bertxotan, oso ondo? Ondo. Libete irati zertan jarriko ditugun, ikusi makusi tribuaren berbak, Tribuaren berbak. tribuaren berbak eurentzat, oso ondo, eta eneko eta aritz, ikusi makusi berriz. Erronkariko irainak, begira, harrera horrela gozo egiteko, libe irati, irain batzuk. ondo. Bai. Ondo. Hauxe da. Tarteka behar die. Bai, ba. Hemen berbak. Eta denbora, libe, itxusia. Utxutxa, Lotxagabea, ahalkegabea, bikoin. Lodikotea, tankanoa, itxusia irati, Utxutxa, lotxagabea, alkegabea, lodikotea, sopoloa, bikoin. Esker txarrekoa, urrakoia, itxusia, utxutxa, lotxagabea, ahalkegabea, lodikotea, zopoloa, esker txarrekoa, tankanoa, itxusia, utxutxa, lotxagabea, alkegabea, lodikotea, sopoloa, iaba, esker txarrekoa, zapore bagea, bai, basatia, astapotroa, marrakaria, itxusia, utxutxa, lotxagabea, ahalkegabea, lodikotea, zopoloa, esker txarrekoa, zapore bagea, bai, basatia, astapotroa, Abretruka. Hori behar genuen, esateko errazen ere ez da, baina... Bat, bi, iru, lau, sardina bakalau, berrogei. No! Hasi gara? Ondo. Eneko aritz, ikusi makusi, onda prest? bueno. Begize zabalik, batetik sortzira ondartzarago da, zerri? Eguzkia, olatua, betaurrekoak, bainu jantzia, baloia, etzaulkia, ondarrezko gaztelua, oskailua. Oskailua, eneko. Sei? Bainu jantzia, Lau, eguzkia, bat, olatua, bi, etzaulkia, sei, ondarrezko gaztelua, zazpi, baloia, bost, betaurrekoak, hiru, oskailua. zortzi. Venga! Eneko daritz, aseran ere aipatu dugu, sariaren kudeak eta, bueno, ikusteko dagoela, honen arabera zaku aritzen zate. Bikain, un puntu, oso ondo! Edo Xabat, zara kikilduko, ez da? Nola ba. Bertxotan, aritzen gara, tarteka? Gutxi, aukeran gutxi. Tabernan, Xabat, akaso?
Intentatzi baina ez diga zantzen. Bertsoak zuei jarri gehiago, igual. Inauter izaleak? Bai. Testuan ere... Bai, ospatzea. Zondo, txirritatxo ere zalea, Ez da gitxe eureko. Oski ba, omenaldi bat inauteriei bertxotan. Hementxe hitzak eta oinak. Eta gozen. Ituren eta... Mozorro. Eldu omen... Inauterira. Tolosatik ere pasako... Gara. Txaranga jirata... Bira. Bueno, bitxila bata iru... Mozorro. Dena prest daukat... Xira. Kaleak dira egoteko... Leku. Goazen ba... Kale gira. Dios! Goazen ba inauterira, akaso, bukaeran? Akatxak ikusi ingo dugu. Ondo, iru, zeo zer, Aitor Sabat. Animo! Guztauza, Aitor, emaitza ikusita keinua. Dios! Haure, bota dugu, ba. Bueno, lasai. Astea izaten da kontua, behin hasita libe irati. Imintzio batzuk orain? Bai. Hartu lekua mesedez, osabe joak bestaldean. Lehenbiziko erronda, hortxe kontzeptuak, eta... Demora. Tximinu, Txorixe. Txitue. Bueno? Oiue. Atie. Arrautzak. Ez. Ez. Ondo? Oiazkue. Bai. Nola? Oiazku laban erreta. Bai, oso ondo. Bigarrena. Apa irati. Txikixe, tubue. Kondoie. Bai. Izeri astintzen. Oieien. Zertan ari dira? Izeri tolestatzen. Bai, eta zer dira? Bi pertsona. Bai, oso ondo. Bi pertsona, bai. Zerto. Hori da, gutxienez, bi lagunen artean egin beharreko lana. Gutxienez. Ondo, zutak ez txiste bat? Du ezek zirakasli platano bateaz, kondo... Bai, bukaera zina kontatu. Apropiazio kulturala, hau dalako Antxonen... Eta oharra. Txiste bat. Txiste hori amaierar arte entzunaiko bazenu, etorri lehiatzera, publiko modura, bai. Hemen publiko... Lizarrakoek guk entzun nahi dugu. Publikoari kontatzen zaizkion gauzek. Sekreto, bai. Ondo. Eneko Aritz, beste hainbeste? Bai. Ia ba, hartu lekua, Aitor eta Xabat. Zestua, bota, beldurri gabe. Bai. Bertxoa mezela, bota, beldurri gabe. Demora. Eskoa pasatzen. Bai, erraza pasa, ondo. Modeloa. Eta? Bai, pasarelan. Modeloa pasarelan. Bai, zer da? Izena horrena. Zer esaten zaio horri? Alfombra gorria. Ez. Zer da? Pasarela, baina ez egiten da leku egiten. Desfile hau. Bai, hori da, moda desfilea, ondo. Arrantzan. Arraia arrapau. Arrantzan arraia arrapau. Zer dira? Arrantzalia eta arraia. Ba, bai. Oso ondo. Ia, Aritz, paperean gehiagir ez garela sartu, Amuari heldu dio eskuekin, ia, arraiak. Karri zer da, hau, txitzale bat, bueno, ondo eskerrik asko. Arrantzan izu inoiz? Gaizki. Bai, ez da. Ni bai, baino... Eta, Aritz, gustate batzu edo ez? Ez. Ez, pasentzia, berda. Oso txikila. Ondo. Bueno. Ibaxen. Pazientzia behar da, Pazientzia behar da. Talentua, denetik behar da. Kaina behar da, hori ere behar da. Imintzio kanez, horren adierazle zeuek, oso ondo. Oso ondo, iruro fondo! Aitorrera Xabat, ja. Leku hartzeko, prest. Horrena puntua jaso. Eta orain gehiago sortu, prest. Hartu lekua orain bai, Eneko Taritz. Barkatu, Eneko Taritz erdian hortxe zaindari. Libeta irati beste aldean noski. Eta orain bai, demora. Abeslaria. Mikrofonoa. Abeslaria. Zer da? Aurkezlia. Ez, Aitor. Nola egiteute? Bertolaia? Bai, hori da. Vale. Eskua gatzen jarri da. Animali bat. Hipopotamoa. Hartza. Elefantea. Hartza, hipopotamoa, restaurantea. Zer gehiago? Zezena. Beia. Ez. Ñu.
Bisonte bat. Gertu. Ezakit. Bat falta. Rinocerontea. Ez. Mamuta. Bizoia. Ez? Bortxe. Hirugarrena, bien artean. Bai, bekotia. Bi pertsona. Bi pertsona. Bai. Bi lagun. Museoan. Bi lagun. Igeriketan. Piztinan. Pistina. Piztinan, saunan. Ez. Txikia. Hotz. Txikia. Saunan, burbujan. Putzu bat? Ez. Laku baten. Uarte galdu baten. Gu ere galdu gara. Uartera iritsi gabe, bai. Kontzeptua zeltxamarra. Bai. Bufaloa falta. Bufaloa. Bufaloa, hori neburura etorri behar dalako. Ez da. Ariketa ondo egon da puntu aldetik, ez? Baina, hogeina punturekin, guazen aurrera. Animo. Etorriko dira, puntuak etorriko dira. Etorriko dira. Libe irati, eroglifiko batzuk. Ondo, prest? Erogli hori dagokionez, Nik ez du galdetu nahia. Aurrerapena. Bai. Asko zobeto dago. Bere koloreko pilula ja, topatu du. Asko zobeto da. Ados. Lehiakidiek oso jatorrak diela, Begira. oso eroso dauela. Diana hori den? Materialean ere? Bai, ez daukala intentziorik. Inorri zorratzeko. Ez, orduen, aprobetxatu. Gozen. Libe irati, lehenengoa, denpora. Negua pasa dut. Zein horiek? Bian nor da? Bai? Adan. Bai? Adankan. Adankan. Bestera batera? Adan. Kadanean. Kadanean? Ia? Kanadan. Bai? Nire sufritzen, Adan eta Eva, ez du ikusten Adan behar dugulako. Kaletran, Adan ikusten dugu, Kanadan. Osondo. Animo. Zaietz barik, Bai, ez da? Adan. Hortik sortu bestea. Eskerrak. Bai, ez da? Eskerrak, Adanen zaietzari. Problema dago txiste bat, bai. Bai, Bai, bueno. Bai. Etorri hona eta kontatuko dugu. Konta tramperi. Adan eta Eban sinisten dau. Vale, Libe irati, bigarrena denpora. Ilea paintzaileak aldatu dit. Azkena, Horrazkera. Bikain. Azkena ikusten dugu hilarako azkena, ene hori erregaitxik ordezkatzen dugu, azkera, horrazkera. Zer den, berotzea kosta zaigu, baina behin berotuta. Ya está. Bitik bi, un puntu bikote oso ondo. Eneko taritz, aritz horrazkeri aldatuta esatoz. Bai, Guapo zauz. eskerrik asko. Ondo. Eneko zure bai, Aurrekoarekin, baina. Aritz ezberdin, Bai, ba. batetik bestera. Ondo. Ondo. Eroglifikuek, lehenengoa, denpora. Umetan ikasi nuen, Vale, Kaixo esaten, agur Vale. esaten. bale? Nok esaten du. Ez dakit nordan. Nola, esango luke horrek. Erderaz. Bai? Erderaz, adios. Ez? Kaixo esan dugu, Kaixo, hola, bale? hola. Bai? Biola. Bai. Bai. Segundu bat falta. Cervantes. Gazteleraz hitz egiten digu eroglifikoetan. Kaixo, hola, biola. Biola ikasi nuen. Instrumentua. Bai. Jo, Biola. Etxuat, lasena. Ja, bueno. Ia orain. Eneko aritz, bigarrena, denpora. Ikuskizuna noiz. Hasi irakurtzen. Mamua edo Mamuka. Nola esaten du? Bai. Bu. Segi irakurtzen. bukatuko da. Bai. Bukatu da. Bai. Bo. Bai. Mamua, bu. Egiten digu. Bukatuko. Erdia da. Durangoko azoka. Bukatuko da. Oso ondo. Lehen zaku aritzena zen, orain igual pixka bat Nekoren aldera hori da, Ze? Nekolan? Nikolan. Bueno, osoak egin ditu, egin beharrekoak. 50 puntu, bikote, ondo. Aitortze bat. Eroglifiko ez dagoen gustokoak? Bueno, saioko gabentzat. Ondo, ederto. Bota, irudimena, alba da. Aitortze bat, lehenengoa, denpora. Beti izan duzu. Zer ikusten da? Aingerua. Ez? Bai? Nolakoa? Uona. Nolakoa? Uta ona bat erantzunaren zati, izo zer falta da? Nolakoa da? Kolorea? Humorea. Humoreak ikuste ditugu. Humore ona da nahi duguna, gaiztu ez. Humore ona. Vale.
Animo, More pixka batek, beka, ba. Berritxu. Bigarna, denpara. Eskolan zikindu zait. Zene hori, Nor da? Superman. Bale, baina superrez, zer da? Superheroia. Ez? Zer letra, bai? Apala. Zer da? Ia, Superman espada nor da? Batman. Bai, zeri? Esan duzu? Amantala? Ella. Superman. Ikusten dugu aman. Askotan arabiltzen dugu superhero horiek. Aman ta la. Ai, pena. Eskal geixia bultzatzea falta izan da, punturik bat ere ez? Zesto gara? Hau gozagarri zazpikitxo bat, jazki. Lagun katalanak gogoan, asko aipatzen badute edo baitute, katalana hitz egiteko trukoa, amaieran A jarri eta listo, ez da? A ber? Bonatarda da, esan, eta ja hoiekin. Tankerako jolas bat egin dute euskara katalana denan astu da hemen, ze kartel honetan irakur daiteke gazteleraz recepción, eta euskaratzen hasita recepción A. Eta horrela euskaraz izango da. Gehiago da, zazpikia bezala xe, zebenkia ere izan daiteke, ze ingelesez receipt jartzen du, eta receipt ez da recepzioa da ordaina agiria. Beraz, dena gaizki, gaztelera ondo, harritzekoa, baina eskerrik asko bidaltzeagatik eta datorrela miluzeko eskuaren deiadarra. Jupa! Libe eta irati! Adarrik azkaroa eta platanoraren txistea. Gauz asko egiteke. Gauz asko egiteke gaur. Komo dina ere lortzeke, noski, gaurera ba. Nola du izena, euria goiti bera eta, bide batez, enuntziatua ere, beharko dugu noski. Eta horrein bai, nola du izena Gasteizko katedral zaharrak, Santa Catalina, Andre Maria, Donet Jakue edo Santa Cristina? Andre Maria. Ondo? Bokala? Eta musika pixka bat, zein talde da entzungo dugun hau? Oceana. The Cure, The Cooks, The Vaccines, The Crips. The Cooks. The Vaccines. Bai horixe. Oso ondo. Erre, bokala? Zer ondo musiki dantza itxeko, os dau gaur hemen? Bai, beharko dugu. Os dako zoie? Ia, no zeu ebero, tu, txalo batzuk azero. Txalo batzuk izan. Iopa! Hor. Berotuta aurrera, orain bai. Libe irati. Nongo inauterietako protagonista izaten da Markitos, Dulantzi, Gorriti, Zaldu Ondo, Lantz. Markitos. Bai? Dulantzi. Erantzun bat. Gorriti? Prozestoa. Lantz. Yes. Iopa! Zaldu Ondon. Zele donegaz atera. Ba, bokalik ez? Eta horrela? Entzun? Y hoy siento que está pasando el día en que me doy cuenta de que me apetece estar toda la vida contigo y quiero hasta... Amaia Romero, besaria. Nongoa da? Iruñakoa. Ondo? Iruñakoa da, bai. Bokala? I. Euria goitik behera eta... Azken errandara salto edo? Saiatengo. Bai, saiatu. Bai. Eskurik ez duzu galduko gainera, beraz. Aterkia etxean astuta, oinak seguru bustita. Oinak. Bai, oso ondo. Eta komodina, libe eta iratirentzat. Bizkor, ondo. Eneko aritz, bigarren eskua, bitxi, puntuei, komodinari, ona da dio. Alaxe izaten da, bai. Nola du izena eneko atxa sukaldariaren jatetxe sarituenak? Akelarre, Etxebarri, Azurmendi, Andramari. Azurmendi izango da. Ederra jatetxea.
Eta bokala? Adi entzun, adimentsu. Gaudean jeki nahi, suerte honean. Tanke bat topatu dut, neuri kafesnean. Ez dakit zer daukagun. Sekanturen bertsioa egin digu, adimentsuk, gora eta gora beti, furra-furra, txulalai ikusi mendizaleak. Furra-furra. Nahi suerte honi. Oso ondo? Eskorri rock, Oso ondo. Tuntu, bokala, bikote? Aurrera? Bai. Eneko aritz? Zein ez da Bilboko auzo bat? Zabalgana, Abando, Begoña, Iturrialde. Iturrialde ez da izango. Errebotea? Zabalgana. Oso ondo. Eta beste bokal bat? Irik ez dago. Irik ez dau. Eneko neupe behitu injot, eta Iturrialde, bueno, erditik, neuri betza egite Iturribide bai, baina? Iturribide eta bai, eta Iturrialde bai. bada Bilboko auzue, orduen, ondo. Entzun, kantua. Arroba dago kantauri itxasoa, nizutaz txarri da zuzte zure kananoa. Zaizkutatu dugu, Kantabria bestian. Arroago, alanago, ere bai, arro ere bai. Arroago. Errebotea? Alanago. Alanago. Ja, dagoen bokal bat? Badago. Saiatuko zarete, Aitor Xabat? Askatzen? Bestela azken erronda. Eneko aritz azken erronda, eutxi. Zenbat erle erregina egoten dira erlauntza bakoitzean? 1, 2, 3, 4. Bat. Bakarra. Dana berantzat. Eta azken bokala? Alegia? Oso ondo. Zuek esan arte ez dago bokalik hemen. Asteburua joan. Joan, bada, ero, asteleen gogorra dator gero. Boka, bai? Bai. Bokalina, bai? Zentzu erabateko. Bai, ba. Ondo? Aitor Xabat? Bai, behar joven nuke, komo inori? komenientzat. Puntu batzuk ere lortu bidean aldela. Talde guztietan dago horrelako bat. Nola du izena argazkiko japoniar jatorriko arteak? Pomodoro, origami, kaizen, ikigai. Origami. Bai. Oso ondo. Ni supersale. Egiteko zale ere bai? Egiten, Bai, umetarik. Aitor Xabat bokala? Talentua behar da. Eta aurrera, entzun? Nork sortu du haizeak bizirauten kantua, adimentsuk, fanek, jofek, malakiasek? Malakias. The one and only. Malakias, bai? Inola, bueno, sortu, bertsionatu. Nola, bai. Sortu, kentzazpik. Bokala? Argi geratu da ez da malakias. Ia da. Ez, gure Bai. idazteko moduen, malakiaseko sondin jau, bai. Aurrera. Zein ugazunek jartzen ditu arrautzak? Baleak, igarabak, ornitorrinkoak edo izurdeak? Ornitorrinkoa. Honek egiten ez duenik, Ja? Dena batera. Dana batera? Bai. Bokala? Talde guztietan dago horrelako bat? Laugarren errondara? Bai, pasa. Bai. Entzun ba? Zenbat aldiz entzun dugu, galaren Free for Desire. Free for Desire da? Free for Desire. Bai? Anik dipon inside. Libre da. 28, 28, 40, 50. 20, Gutxitxo? Ikote? Libe irati? Bota? 36. Bota sorti.
Bokalik ez. Eta azken erronda? Jaba? Ze kiroletan jokatzen da Roland Garros izenarekin ezagututako txapelketa? Tenisa. Bai. Ondo. Bokala? Talde guztietan dago, horrelako bat. Aitor Xabat. Beharko genuke, komoin hori. Bai? Saiako beha. Bai, saiatu, noski. Aldapan gora kesu dena, beheraka beti. Ondo gu ez? Beti? Ondo gu ez? Saiatu? Ez da. Ez. Ai, pena. Komoinik ez? Gustura behar genuen. Komoinik ez, pena. Eta markagailuak onela ditugu, 280, eta komodina Libek eta Iratik, 380, eta komodina nekoketaritzek, Aitor Xabat, 270. Momentu zatzetik Aitor Xabat, eta sare barik, baina ez dago ezer erabakita. Libe Iratik, zauek erantzuten hasita, 1980ko hamarkadan sortu ziren musika taldeak dira. Deskontrol, Betagarri, Kortatu, Gostategi, Sorotan Bele, Oskorri, Berritxarrak, Belako, Kentzazpi, Zeamaiz, Bidertzean. Libe Irati. Bai, Gostategi. Horreita mabian. Eneko Aritz. Betagarri? Horreita amairuan. Aitor Xabat. Deskontrol. Horreita amaseian sortua. Libe Irati. Kortatu. Laurogeita lauan. Sorotan Bele. Sarri-sarririk kantatzeko. Sorotan Bele, Laurogeita Laurogeita ederto. Aitor Xabat. Berritxarrak. Laurogeita malauan. Eneko Aritz. Zeamaiz? Horreita amazazpian sortua. Aitor Xabat. Belako. Barriagoa. 2011ko taldea, bai. Eneko Aritz. Bueno, deskarte egin daiteke, edo zer. Baitxe. Venga. Bota? Bidertzean. Euskal Herriko talde honena. Komodina edo erantzun? Ez, Kentzazpi izango da. Zuretzat, ilargia. Bai horixe. Lapurtuko Zuzena da 250 puntu. Bigarren erronda Eneko Aritz. Zeuek hasiko zarete erantzuten. Txakur arrazak dira. Boxerra, border collia, sliterra, txou-txoua, dobermana, huskia, terrierra, tobia, pointerra, kanitxea, dobia. Boxerra. Txapolitxe boxerrak. Alemaniakoa, jatorriz, oi? Border collia. Artzen txakurrak hau errepolitak, bai. Libe Irati? Huskia. Hemetxe dut dira, beroak akabatzen. Begi urdi. Eneko Aritz? Dobermana. Bi, Doberman, beltz. Ondo. Terrierra. Terrierra. Britaniarra jatorriz. Ederrak. Libe Irati? Txou-txoua. Soiletxuak hauek. Bai, benetan. Ez da broma, Ez da broma. Eta... Txou-txoa iletxua esan behar da, hori bai dinotzut. Eneko Aritz. Bere funtzioa batetzen du. Eneko Aritz. Pointerra. Zondo. Azken aukera, Aitor Xabat, oso garrantzitsua. Kanixia. Kanix. Kanixe bat. Oso Eta ondo. 150 puntu. Aitor Xabat, zeuk hasiko zarete erantzuten, 3. errondan erabaki horra izango da, zorte on guztioi, ego hemisferioan dauden herrialdeak dira. Angola, Fiji, Etiopia, Namibia, Zelanda Berria, Mali, Vietnam, Papua Ginea Berria, Seychellak, Peru, Bolivia. Peru.
Ondo, Hego Amerikan. Zelanda Berria. Ozeaniako estatua bai. Eneko Aritz. Bolivia. Ikain. Aitor Xabat. Etiopia. Ipar hemisferioan dago ba. Libe Irati. Papua Ginea Berria. Ondo, Angola. Hegoaldean agore bai. Libe Irati. Bai, Komodina. Biziri jarraitu ez da. Komodinak Fiji erakutsi du, Ozeanian, agore. Eneko Aritz. Komodina. Aurrera hauek ere, Seychellei esker. Eta taula osatzeko aukera. Libe eta Irati. Zuzen bakarra dago. Zuen biziraupena erantzun honen, menpe. Pikote. Erantzun behar dugu. Namibia. Bai. Eta bizirik 150 puntu gehiagorekin. Eta markailuak 10 puntu haitxik, 250 Libe eta Irati aurrera. Eneko Aritz, 550, 220 Aitor eta Xabat. Ze izan dau, zenbat emozio azken segundon arte ere, aurrera atzera, Aitor Xabat, zestoara vuelta egin behar. Pena, baina, bueno, alatuko da. Pena, Bikain, bai. Miluze, saio zoragarria eginda. Ze lehiakide honak izan zarete, jokuari dagokionez, eta gurekin berriketan ere ze fin, ze dotore, ze miluzea legia. Zuek gustora, Xabat? Ondo, guztua. Bai, ez da? Bai. Aurrerantzean zuekin topo egina izatera, joan marko dugu zestoako? Fati taberna. Nola da? Fati taberna. Fati taberna, eta Irribar horrek adierazten du zerbait badagoela, bintzat, ez da? Bueno, bat atxitxea Aitor egongo die gustora, Miluze, gaur munduko Miluze honen egin dugu. Zema serie kuadrilen zuek? Batzu, bai. Desinte. Zemat? Herri txikirago 20 bat bagea, berez. Bai, Ba, gehiago ez, ozei bat. Erreleboa, lekukoa emateko. Bazuen erdize badizen beste pare bat bigaldu. A ber. Apa, bikote. Zestoarrak aurrera atzera, etxera joan dira azkenean, Libe eta Irati, Namibiatik barrena sartu direlako berriz ere bigarren fasera. Sufrituta, bikote? Bai. Ono, esan duzu, finaltxo bat jokatu nahi genuke? A ver. Hortxe dago aukera? A ver. Bai, ez da Irati, hori da, tira eta tira, pizka bat sufritu egin barko dugu akaso. Tira. Iratik hasi nahi dut, ja. Tira eta tira. Tirati, esago diogu. Eneko Aritz, zuek eroso xeago. Bai, desente ondo. Bueno, kontuak berdindu dira orain. Puntu gehiago horrekin sailkatuta hori bai. Libe Irati, zuek erantzuten lehenak. Hartu lekua ba? Ega, sorte hon. Sokatirara goaz. Denbora. Ze egunetan hasiko da 2025ko Frantziako turra. Uztaiak 11. Uztaiak 5. Ze koloretakoa da kuiatxoa. Gorria. Berdea da. Gipuzkoako zein herritakoa da Arraio irratia. Deba? Zarautz? Ze elementu kimiko adierazten du oizkiak. Oxigenoa. Bai. Ze urtetan hasi zen Bigarren Mundu Gerra. 1989. Oso ondo. Gazteako ze saiotan egiten du lan Andrea Aramburuk. Dida. Bai, oso ondo. Zein zenbaki erromatar adierazten du L izkiak. 50. Bai. Zen bi kolore behar dituzu erlez mozorrotzeko. Beltza eta horia. Oso ondo. Ze sagatako pertsonaia da Darth Vader. Star Wars. Star Wars. Zein herrialdetan jaio zen Vladimir Putin. Rusian. Rusian. Zenbat txapelketa ditu teniseko Grand Slam zirkuituak? 4. 4 ditu. Zein gorputzadarrek ahalbidetzen du animaliek egan egitea? Egoak. Egoek. Zein faraoik eraikiarazi zuen Gizako piramide handia? Paso. Keops. Zein kontinetetan daude Melbourne eta Canberra? Australia. Bai. Bueno, Oceania. Ozeanian, ondo. Zein kiroletan erabiltzen da
putter, makila. Hokei. Golfean, zein da krispeten osagai nagusia? Artoa. Artoa. Amerikako estatu batuetako zein estatutan dago Murrieta hiria? Kalifornian dago. 18 lagunentzat 3 opil zatitzeko zenbat zati egin behar dira opileko? Bai, 19. 6 egin behar dira. Zein da Mario eta Luigi bideojokoetako anaien lanbidea? Flanders, zen da. Bai, izurginak. Flanders, ez dugu balio. Hau balitz, long tongue zaioa. Flamber, ontzat emango benuke, baina euskaraz behar nuen. Neko alitz, alere, ezin finalea eselikatu, baina ze programa ona. Ja, eroso, leku hartute. Bai. Bigarrenien. Bai. Ondo, 3. zaun zain ongo gara. Bai, gote! Hankatxo bat etxean izatetik, finalera izu, iratita libe. Bitu, no? Ondo ez da? Helburua betetzen. Ez baita hoja egiterik. Egin behar da, bukaera arte segi. Tira. Tira dugu, Tira, pixka. Indar pixka bat geratu zaigu, ez da? Bai. Irabazizkero, zaku hau garraiatu egin behar dago, Ja. Erne, gaur, milu zen jokoan, 29.000 euro. Tira, txaloka. Lizarrati publiko gaur, rapazuek, zerkatzen dozteari. Etxeko deialdia gurekin bat egiteko, badakigu miluza ikusten engantxatuta ditugu danok. Hau engantxe hona da. Bai, engantxe hona da. Osasuntxua. Eta bat ematek esan zidan lagun batek, klaro, lagunekara. Bai, nik ez dut ezer esaten. Lagunekara, claro, izena, da, Bermio. Ez da bide bazi inoiz, Interesak nahazten dira. Ez da bide bazi inoiz, bai, berantzat honena da, Euskal Herriko honena. Orduen, bueno, ja... Baina filtrazio egita ez, Ez. Oskarra emango diogu igual. Bada sari oso garrantzitsua, noski? Bai. Eta opariak behitzen diez. Ikonikoa. Artez Leonenari Oskar saria. Goes to... Iratilibe. Irabazi duzu segula Oskarrik? Momentuz ez. Lehiakide honenei Oskar saria. Abeira. Sari ezberdinata, Oskar sarietan bai, munduko sari garrantzitsuenetakoak, zalantzabarik ikusgarritasun handiena dutenetakoak, zinema sariak, kategoria, zehatz batera joango gara finalean sorteon. Zuzendari honenaren Oskar saria jaso dute denbora. Martin Scorsesek, bai edo ez? Bai, ez. Hitchcock? Guillermo del Toro. Catherine Bigelow. Federico Fellini. Mel Gibson. Robert Redford. Francis Ford Coppola. Sofía Coppola. Alejandro González Iñárritu. David Fincher. Egiaztatu egingo dugu. Sei akats, zaude. Ni uste dut. Zuzendari honenaren Oskar saria jaso dute. Eta Iñárritu bai. Vale, venga, dale. Bost akats? Bai. Vale. Egiaztapena egin, galdu aurretik. Bueno. Lau akats. Azken segundo, Karin. Venga. Iratilibe, urrezko galdera. Hauetako bi
Europan jaio dira denbora. Nortzuk dira? Ah, ez dakit Baina, vale? Igual da latinoamerikano. Eta Coppola? Ez orduan biak esan behar. Ez, pues, igual jaio da estatu baten. Ez ongi dago. Igual da latinoamerikano, Zemuz? Bueno, triplea. Inda. Jarraitze dituzu egalak eta? Gutxi. Zero. Sinema... Ikusi bai, baina... Gonbidatzen ez gaituzten artean. Ni superregala salien, ai? Ba, Super, Bai. oso luzea omen, bueno, behin joan da ez da. Bereia da. Joango nintzen bai ikusteko ikusle moduen be bai. Ja. Eta gala guztiak ikuste ditut, Bai, Dinot. aurtengoa Conan O'Brienek aurkeztuko du. Oso komiko ona. Okerrez ba naiz. Martin Scorsese. Oskarra dauka, noski. The Departed lanarekin. 2006an. Eta izendapena une oro, noski. Francis Ford Coppola bai? Aita Jauna film trilogiagatik 3 aldiz lortu zuen izendapena, baina bigarrenarekin lortu zuen saria. Sofia Coppola zer da Iloba? Francis Ford Coppolana. Esango nuke. Ez eskoremuan zuzena Bai, da? izendapena lortu zuen, Lost in Translation lanarekin, baina saririk ez. David Fincher. Ez eskoremuan. Bai? Honek ere izendapenak izan ditu 3 denera, baina momentuz saririk ez. González Iñárritu. 2 urtetan jarraian, honek, 2014an eta 2015an, Birdman eta The Revenant filmekin. Gustatu niri, Bai, ez da. Bai. Lanak, bera, Lanak, dena, bera, obra eta artista, hortza gainean dena esaten batera. duena, bai, bozgorailua nola erabiltzen duen, oso ondo. Gustatu, Robert Redford. Aktore moduen, zuzendari moduen, eta Oskarra, Robert Redfordek, zuzendari moduen? Bai, Ordinary People filmarekin. Mel Gibson, beste aktore ezagun bat. Zuzendari lanetan aritutakoa, baina Oskarra duen galdetu dugu. Mel Gibson, ez eskoremoan zuzena da? Braveheart filmarekin, lortu zuen Mel Gibsonek, Guillermo del Toro ere badu bat, The Shape of Water lanarekin, Catherine Bigelow ere eman behar genian, lortu zuen lehenbiziko emakumea, hori da, The Hurt Locker lanarekin, eta Hitchcock eta Fellinik izendapenak asko bai, baina saririk ez. Bizarra hundi noski, baina. Iratita libe. Ondo, 300 euro? Hasiko garaia pentsaten, zer egin, dirutsuarekin. Momentuz gastatu. 300 euro? Autopariren bat, seguru merezi duzuela. Afariren bat, edo... Pisukoekaz. Pisukoekin, ondo eskuzabal. 1000 eurorekin asko zobeto. Horria bidaia. Eskuzabalago. Ondo. 1000 euro irabazteko aukera. Daukagulako oraindik. Miluzen urrezko galderaren erantzun zuzena beharko genuke horretarako. Hauetako 2 Europan jaiotakoak dira. Guillermo del Toro aukeren artean, non jaieta? Esango zenukete? Non? Guillermo del Toro? Ez dakigu, eske... Sevillan. Ikusi dugu Toro, eta... Ez dakigu. Guillermo del Toro. Zuzena da? Hitchcock Londresen, noski, eta Fellini Italian. Iratita libe, Oskarrik zakurik ez, baina 300 euro, eta horrengo galan, hementxea dukate, abazo esai bertan. Eta ikusle honenaren zaria, baina eskerrik asko regotiarren. Bizutxu,